Atal honi hasiera emateko joko dut kanta bat, ia beti txistuakin jotzen dena. Behin lantegiko despedide batien esan ziaten joko nun aurreskua, akordoiakin, esan nioten, akordoiakin, bai, akordoiakin jo. Eta, etzizaidan gaizki iruditu. Eta, hemen nahi dut ikustia, zuen normalen entzuten zue aurreskua txistuan linea melodikoakin. Hemen sartuko dut bajoak, akordeak, en fin, zer dutze zaizuen.